Opa, Jesus. Aixo, Inigo. Ze modos. Ba, betxe, euri zain motai. Bai, animauta, kontu kontari programan parte hartzeko. Eska, kosta bat, baina, bueno. Bai. Bueno, Venga, ba. Oroitzapenak, bizipenak, kamera aurrian baino, hamarretako edo baskalon baten ostean etortzen ei dira. Jesus Etxeberria Antzolarraren arabera. 1979ko abenduaren 25an jaioa, 72 urte ditu. Aguazila izan da 35 urtean, eta duela 10 urtetik erretiratuta dago. Bere esanetan, animoak ez omen dira egun batetik bestera berdinak, eta oroitzapenak ere ez dira borbor etortzen, baina gaurkoan, kamera aurrian, hori guztiak gogoratzen ibiliko gara kontu kontari. Kaixo, Jesus, ez dakitxe herritar gehienak jakingote dabe, baina nik uste dut baiatz, nik behintzat jakin badakitx. 35 urtean izan zinela Antzolako aguazila. Eta ez aguazila bakarrik, ez beste makina bat zerekin izan zinutzela, ez. Eta, bueno, gaurko saio honen helburu izango da pasarte horrek eta pixkate gogoratzia, ez, jendiei, herritarrei, eta, bueno, horren arabera, zure norabaitzeko bizitzaren repasoitxo bat itxia. Bueno, baina bizitzaren repasoak egiten dien bezala, hasieratik hasi behar izaten da, eta, bueno, ni gustoko jaten zu zeuk pixkat aipatzea, bueno, zure jaiotetxearen inguruko detailiak, ez? Zu zeu Bizkarratzako baserriko semiasa, ez? Bizkarratza baserrixa Antzolarra dakigun bezala Lizarra auzoan dao, eta baserri horrek badauzka bere ezaugarritxoak. Batez etxe azpixan edo baserri azpixan kokatzen dalako garai bateko errotia eta argindarria, ez? Oso gaztien nintzen ni orduan, behatzi 10 urte, aixekin ibili nintzanean, gauza asko ibore txatu gogoratzen, errotia eta bai politxa. Deposizioa gure zailean, eta gero berao errotia. Errekaldien hartzezan ura, parril batekin, noizi hemen garbitxuen bidez ez dezan, porque ez dela ura etzan pasatzen. Eta, bueno, barruan errotan, errotia hartu bat, eta gaixa, eta orduan gaixa eta hartzezan, hartu berriz, hotxe bai baina. Eta hanen ditzen haitxekin, bueno, boskate launtzen, pixatzen da, sakutan da, sartu, eta gero, goratzen eiz, erotan zegoen alterna hori eta horrek, bueno, eta oso politxa, gara oso akordo politxa euskat. Gero, komentatzen zoztasun, oso gauza kuriosoa, ez? Nola kontrolatzen zinuen argindarraren potentzia etxetik, ez? Hori nola zan sistema hori? Hori kablean bidez, hori gure zailean, zegoen, errotia, geho deposizioa goratxo, metroa gotxio, eta gero basarrizia, 300 metroa edo, zuzenien. Eta zukaldian, zegoen volante bat, burdiezko volante bat, esatu ezko nire, harrizia izo, eta volantiei, eskuma, juri harri bat hau jasotzen zegoen errotan, eta urei pasoa eman gotzan, eta, klaro, indarra sortzen zen. Da iuntzian, bueno, indarragin. Raixo entzun, la hori eipintzen zen, horako la hora, ibili indako xastar bat, baina, bueno, la hora invento ondixak egin zen. La hora eta handraketa la hora ekin da garbitzen hastia, orduan. Oin hobia da, baina, bueno. Oso irudi politxak bat. Gaina, argindarra be, ez bakarri zuen entzeak, etxerako inguruko basarria, eta inkluso jakin badaki herriko lantokiren baterako be bai, ez? Herriko lantokileako ez dakin, hain mutiko hain gaztien ditzen, hori zan Lizarra horre barren zumeta, goena, jaurei, eta gero, irimoi duena be bai, porque aitza eta bentura eta goratzez,
Bentura gina kontatzen ostan gauza batzuk, orduko gerra osteko zeak eta orduan bakizu zela zegoan, probeduta, jena aixak eta horrek kontrolute dute ziren, da zela ibiltze ziren pasatzen da. Errotak eta presintauta goten ziren, ez da ez? Orduan, bentura oso ondo kontatzen zean. Oso ondo. Gainera jakin badakitxe, Antzuolan inguru horri esate jauela Torremolinos. Bai, Torremolinos torre, basterria, eta gero molino errotia, zela gertuen daen, Torremolinos. Zera, que Malaga da junbiarrek ez da. Ez. Torremolinos Antzuolan dauku, ez? Bai, eboldi txara eta honakin. Txara egin egin egin. Ederki. Gero ja, pentsatzen dute ez bakarrik etxeko lanak, gero eskolara jun behar izango zinuala, ez? Eta eskolak gauza kuriosua da, zuk zeu maristetara etzina jun, ze garai hartan nik jakin badakitxe gixenak izaten ziela, basarretxarra beini joaten ziela gixenak maristeta. Eta zu jun zinean zuzenian eskola nazionaletara, eta gero handikan nik uste oso rekuerdo hona dauzkatzun Bergarako elementalera, ez? Nola goratzen dituzu gai hartako eskola garaixak? Eskolan ibili, ez du jo asko ez, baina beti izan ze. Onak, zeratxik, klaro, ni elementalien debilintzan, gero bitoixan lanien ibilintzan, tio batekin. Eta nire txabuzak eta itxia izatea gora buskat, han asko sartu batan. Han mirrizten itxuan neure kasetako gauza asko, eta gero lan gutxiteko zen da paruen gehiatu gintzen. Baina, badakitxe, maixuren bat edo zuretzako oso importanti izan zela, ez Bergarako elementalia. A ber, claro, ni hiri nintzen, zeminezio, hiri nintzen. Dominikoekin? Dominikoekin. Eta han, zeuan, gau taiarra eta nik taiarra jondi herrian futbolian, da bai, zon mutikoa. Eta esamina itxia jonditzen nian, maixua, baina hau zein da, katalogo izaugan, da zan bazeinoak izu. Eta kasualide, geho elementalea bieldo bidikoa mote jau. Eta elementalea sartzeakoan, behakin parien topau. Da egezotu. Hombre, etxaberria eta... Beha gutzi goztan, liman da, sekretuak eta gutzi goztan. Oso ondo. Bio oso. Porta ondo izan egin. Neu erditza porta ondo da. Esan ginke hortako, zu gainera oso esku honeko langinia izan za, eta esan ginke igualan ikasi zinuela benetan Serbian eskulanak eta tailerretako kontuak, ez? Limien eta sekretu eta arek eutzi guztan erki. Oso ondo. Limiei, klaro, trukua da, liman azte zanian, ekilibrau inbiozu limia. Eta gautzi guztan hori. Oso ondo. Behin eskola garai hori pasatzen danean, lanerako garaixa etortzen da, ez? Hori da. Eta lehen esan doztazu, hasiera batien bintzate, Gasteizen tio batekin... Goizperen de ibili nintzen. Goizperrekin, bai. Eta goizperen ja, sozio sartze hori nintzen. Eta, ertezanean bituixan, gaune haitxabe zehazan sozio diokin, handi jun biharra polokese, pentsau zeben, eta hola xe goizperre ala eta jun imirzen nintzen. Ez dara goizperre imiriko nintzen, seguramente. Ederki. Bueno, eta gero ja, 1989an, sortzen da aukera bat. Eta aukera hori udaletxetik handator, eta, Aguasilla plaza bat edo sortzen da, eta hor, zure buru orkestia pentsatzen duzu, baina lagunei esker, ez? Jesus? Nik egiten puestu ero, zegoenik erdetzeko. Da honai lagun batzuk ezazten. Lagun, eta zehatxiz ez apuntatzen da. Zehatxiz apuntatzen da, aiba. Hola ze, horrio da, zehatxik ere. Eta, Sabinaten ginuan, beste batean osan, Sabina itxet, kanpoko bat, danoetan egon, iztimaz. 1979 eta orduan, udaletxe frankistak alde batera lagata, hasi zian gaur eguneko udaletxiak,
Eta, karo, topatuko zinuan irudisa udaletxearena, pentsatzen dut, ez dauka zer ikusirik gaur egunekoakin, ez? Bilurra ematen duz nuntio. Terrorifiko, klaro, kanpoti behitxuta, baetak eta earak, bien barruen, hau ezan, lahata egutziak gauzegi haura. Baina, bueno, epoka gorotxik izan ziren da, eta gero, ni orduan, klaro, kuriosidadea eta ikusi gamparak eta. Oin zarreria da ona, ofizinati, maikoseta da on lekurata, hortia hasitxa, gampara zarra zan dana. Dana zarra. Baina, hola, sartzia bilurra, ibiltzeko ezin, Inkluso antxinako karzelia be, ez? Karzeli behian. Behian. Kalaozu hori behian. Bai. Oin komunak eta inguruen notxe. Antxen zegoen, ez da, ez? Osea, gaurko igual pentsakeriarako edo, ez? Nola leike antzola baten karzela bat egotia, ez eta... Bueno, karzelia, geixen bat kalabozo, egun bote egitxa... Hori da, ez? Geho gure gaunean. Hori da, ez? Alabe badago pasarte bat, eta ni historiagilea izan da, benetan harritxu ninduana, ez? Eta da, Ezkerra Zuri daukagula gaur egun Antzolako herrixan artxibo historikoa, zuk zeuk zaborretik atera zinuan. Eskapai izan zen, baina hola latza. Eta, klaro, ni kuriosidea egon da, ganbara barruan, eta sartuaz batea, ezkerretaz obra, baina ikia herrixea, eta atiek eta portuta, eta ni ze liburu eta botatzeko eta zian, ginea, eta buskatola behira ez ditxe, aiba. Ekatzen zituen, nola emozea, nola basta, hauzu dago, juntatzen zian, aiba, bentzena, hau herriko, honek herriko hauza hauskak. Eta, bueno, hola, eta gero bat, torri zen euna, udaletxea berriztia. Eta horrela, ikusi nintxuan langileak, han ganbaran, da, klaro, garbitzen, porque hauan, eta han meixotik, han karraite ose baten, liburu ereketatzen. Eta, no, ¿a dónde vais a llevar esto? Oh, os han dicho que saquemos a tirar. Tirar, no, tiréis esto, por favor. Dejar esto ahí, que hay que tenerlo. Eta negotxera hartu eta hildatuaz, orduan udaletxe hildatu zen egon zuan, eta ara eruan itxon danak. Jo, esan egon, ostras, bai eskapada. Eta eskerrak ni, kuriosidea eta behitxu liburuan, Bai. Ai, bona, ostras, erdiko gauza egitu. Eta, zimaz, horaxe, gertu zuen. Ginara komentatu duzun bezala, tokau zan pare-parian, udaletxea zahar berritzia. Bai, hori da. Eta gainera orduan udaletxea kokatu zen, oin Balfers dagoen tokixan, gare batian, hilaturezetako ofizinetan, ez? Eta artxiboak gero ara eruan zinuen, eta gero bueltatu zen eta katalogatu zen. Eta gogoratzen ez, nola, ibili zean arbulu ero, izan zen, zea egiten, han goixan, klasifikatzen. Klasifikatzen da, zelkatzen da. Eta oso ondo, pinizituen. Ganbaraetan, han, klaro, bezetoki udaletxea etzan ediko. Eta oin artxibo eta hon, pare hori, hor zon, ez pixuik, eurra zen, baina tablak eta ipini baik eta. Da, han zen, eskolako maixiak, zilak, baina berriak eta, txurian botatzen zuen. Bestela leku behetzen egon eskolan beta, hola, funtzionatzen zen da. Bueno, gehiago udaletxean sartu zinan, 79an, ez? Gero 35 urtein zituen. Irailean bixen, ondo gogoratzen. Irailean bixen sartu zinan, ez? Gogoratzen eiz, basabitxik, torri, traje jantzitxan. Traje jantzitxan? Bai, traje jantzitxan, sartu nintzen udaletxean. Da han, zen, etxoitzen autobusein, eskolan jute zian jendia. Da bat, ipinzen arpeixa, hor, idatoreko, hor bartzen zero da biena hori. Izena ezen daukan. Hara ipinzen arpeixa, bueno, sorpresa total. Bai. Nola leikien, ez? Nolako persona bat, ez? Kia ezko ipinzioa, nire ustez bentsa, izotza. Txapelgorrexekin, jetxiko zinen. Hala, ez, beltza, orduan. Beltza, orduan beltza. Ederki.
Bueno, baina, naiz eta hau hasila izenian sartu, udaletxinean funtzio asko, bete behar izan zian garai hartan, gaur egun langile asko dago udaletxean eta bakoitza dauka bezere egina, baina garai hartan Jesus sartzen danean hau hasila izenian, gauza asko egin behar izaten Ne kontratu ipitze zen, Bai. Notifikazioak eta trafiko zainduta, eta beste lan batzuk. Eta beste lan batzuk. Pintze ziren behien, beste lan batzuk. Eta beste lan batzu hortan, batez sartu ere zegien, buru belarri sartu zinen, bai. ez? Eta bat, izan da, zuretzako pasino bat izan da, eskulanak eta gauzak konpuntziana. Lai sosten, Lai sotzuen, bai. Lai sosten, da, ni eskertuta nago, Ikeari horretxik. Hori da. Ze eskerra zuri, makina bat konpunketa egin zian Ne lan abintzat, herrixan, ez? Grazia gehiokin, itxietako bat. Zate baterako, eskolan, ez? Eskolan makina bat txakusatxo dagoa za. Gustatzetan, itxiet asmatzia ginen, eta ondo gehatzea gauzak. Bai. Dana gioletzea gehatuko, baina... Hori da. Baina, bintzat, Bai, hori guk... Eskolan honek, orduan nik entzutenean, ez da inun, Fubitoko portoizia bat hauzi, eta mutiko bat hilda. Bai, egun zen. Hori zartzeatan nahi bihotzien. Bai. Esaten zen eskolako egin. Hemen ez da jostiko. Eta ondio, lotu nitxuan, baina, kota bintu marea. Danak, Panostoko zeak eta danak. Gusto etxeatan, da brigada zeuan orduan. Hori da. Eta neu buskatu sartu ditzen. Bai, ibili zinean, lanpila bat. Gustora, Eta gustora gainera. Motibauta. Oso. Hori, ez? Politxa da. Gauza, zor jatena herri honi, udaletxe hori da. Baina, etzan funtzio bakarra. Gero, zuzeu batez aipatu duzu, trafikoa bideratzen, notifikazioak, eta ni pentsatzen dut, notifikazio horretan izunen bat edo multanen bat edo beste egongo zara. Batzuk nituen, Bai. Kobraue bai, Kobraue bai, hori zen zanurrengo galderia. Neu genia itxen eban, dana, notifikazioak, lehenengo notifikazioak, biharrena, dana itxen izan. Gero bihala azan, baina, bai. Hori da, ez. Baina, ez, jakinian, ez, batzuk... Geixen bat, itxen eban abisuka, abisuak ibini. Beste funtzioetako bat, izango litzake ura kontrolatzea, ez? Herriko ura kontrolatzea, karo, Urkulu pentsatzen du beti etorri dela, Urkulutik etorri dela ura, baina ez. Gerua, bastante gerua. Bastante gerua, aurretik antzolako ura bera. Bai, akile baiko manantialan ura, hartu zen herrirako, eta gero depositioa aitzan, izan da. Han kontrola egin behar izatetzen, porque klorau egin behar izatetzen da. Apagatu bat zeuan, kontrolatzeko. Kloro gutxi balikoa, gehitxu eta hola. Baina vigilenzia egunero, Egunero, ez da? Bai. Probetaren batekin, edo ingo zinuen indiarreko... Teritzen da hartzen eban, bote baten, zetorren lekuan, eta gero tanta batzuk botatzen ziren, eta harek ze kolore hartzen zeban, hori izan... pH bat, ez da? Bai, hori izan ondo da hondo, ez. Osea, alderdi hori be... Ura, zorionez, ura... Ondiziak esprazioan nintzen, ura zora jarraizia zegoen. Gehien behiko hori, ura gozua erateko, oso. Bai, gainera entera dutan hau, akina behin be, saiatu ziela gari batian, bareinotarrak eta ur hori minerala bihurtu, eta gero etxetan eta saltzen dipintzeko, ez da? Utzaetxik ez izan demon. Bai, ez da, Baina... Zerak... Utzaetxik... Ez egan emun erabilera hortarako, ez? Nire manantila, bera hota gehatenean, mutikotan, Begura guztu izan, ikeak. Ezate jatzue, iturrieta edo itxurritxa edo, ez? Inguru horri, Akina behiko gura. Akina behiko gura. Gero beste izenik. Hori da. Dalasko indu gura, behatxu, agarra gura. Horre danak herriko gurak izaten ziren. Gurak, feroera da. Oso. Oseak, hori be eitzen zinuan, da gainera egunero. Ez da, hori goizian goiz pentsatzen dut. Bai, hori egunero. Nik hemen behian itxurrixen hartzen eban. Hor, farmazia ondoko itxurri hortan hartuta, oso ez.
Baina gero, ara junbi izaten nintzen, aldaketa bat. Egote zanean, egin bierra, gehitxu ero gutxio klorua, eta gero klorua bidoia pean egote zean, eta bidoi principala kargau, kontuz, porque erropia itxesora bestela. Claro. Bai, analitzen zen, bai, bueno, tokatzen zanien. Bueno, aurrera goiatz, ez? Zure funtzioen artean, eta beste bat izango litzake herriko erlojuaren zaintzaileena, ez? Ikusten du kanpantorrian, ikusten du elizan, eta pentsatzen du elizan kontu badala, ez? Erlojua baina ez, erlojua da udaletxearen... Bai. Bueno, udaletxearena da, herrixana da, eta udaletxea dauka bere kargua, ez? Eta, karo, oin ikusten du elektronikoa edo, ez? Berez funtzionatzen da dena, baina gare batian beste erabaten... Bakina biatu gotan, hastien, da hastien etzen dago gotatzen. Zazpi hona gontu berri, 6, da, klaro. Egun bat aurreatu izetenan, gordia moteko, ez dara bageatu itxesan. Ola hotxe harri, 1 kilogo harri jabizen. Ze gordia mutia zer da? Hartu palanka batekin egin goixan, karrakia oseukan, eta kable batekin, metro, 8 metro bazen batean godien, eskilara eta altura eta danak 3 harri jaso gora, eta bagutza be fuzniek izan, lanetakoak, ordu betekoak, eta gero erlojuanak. Eta horre dana jaso, ez? Eta gero bere sisteman bitxartez, jitxiko ziren, eta gero, hori da. Dandikan aste betera, zuk berriro... Aste betera, 6 egunea. Bai, zapatu tokatzen zanien domeke, aurretik karrotala dira. Bai, bueno. Eta etorri zan momentua, tramankulo hori, aldatzeko gaixa. Bai, aldatzeko, etorri zan, eta, pinizaren, ozteiko, deibiriko kolajez, da gauna izan pratikamente. Eta hor, bilboko batzu Alonso, zian, biana, izan bilbetorduak, ni pasatzen egin, 2 horak egin. Ez sokaik eta zer ez, hango izan. Ibiltzen ziren, boa. Ni terror, bazen. Bai. Eta, hasi ipini zen. Erlojua zan, izan 2 metroko esperia, baina kristalakin tapauta, da barruan fluoreszentiekin arrixa eta guzti. Ondo, funtzionatzen egon zian bitxartian, egun batea jau zen, fluoreszentie erret, eta neuk aldautu egin bere zen. Neu berriztu, amazerien, bajau, zeakin, guruakin, enuan amazena eta han egin itxuan. Puntuak, orduena, dana, arraziak eta bauzko gaina. Dana, hantxe bereztena. Dutzu, laitxe osten. Eta ni enkantado la vida. Eta, gogoratzen daiz, momentu hortan gainera agro handi batekin datzela ibili zineten, eta zurekin beste lankide bat Iñaki, ezta? Iñaki Alkorra. Eta, ahoratzen daiz, ipintzeakuan, Iñaki, ez da, esan hemen egon zan, asteazuko bat, egon. Eta ni, klaro, han, erlojuan, barruan, eta itxurri honez ETV-ko edo enteuta zen. Eta ni, nire egiten da, Lisa, ati ez zuten eban, eskilean isotzen, jendia. Baina, bate, kurioso bateo. ETV-ko kamarian, arrapzen ostean barruan. Eta, bueno, zein mene egiten orduan. De sorpresa, bai, arrapzen gaur managizien zein menean, baina, ez errez, baina. Arrapzen ostean, enorzai. Bueno, lehen esan duen bezala, eskulan asko inbiar izatea, aguazila bazina, trafikoa bideratzen, urabaz arduratzen zinan, erlojuaz bebai, baina gero, kaso honetan, pixkate beste funtzio batzuk ezagutzeko, badakitxe noiz binka eskolara juten zinala, umeekin egotera, ez? Ze, gari batian gu bintzat, kaldian txapelgorri bat ikusten ginoanean bildurtu itxe ginen, aguazila zelako, ez? Oin ez daki itxe, zeu gara gatan... Negin ez dut uste inor bildurtu zenik. Ez, ez da. Batematek, gurastuak ero, batematek esan, hauzi izango bat eta hola igual, baina ez nire txik. Eta eskola be juten zinan, eta huiekin juten zinan, asko, ezta? Gio, bideo egintaz nola ibiltzen nintzen, eskolan be ibiltzen zinan, gustatzeakoen bideoekin ibiltzea, eta saltzeatzen ibiltzen ginen. Eta urana,
depositioa igual bide bat egin da, han ikusi, zera prozesua, urana zela itxezan, kloruduekin, eta gero zela hori txurizian zera hartzen eban, muestria, eta, mutiko egin. Osea, Jesus, ezitzailea izan za, ez? Bueno, ni mutikoak oso errespetuan beti egitu da. Nik beti mutikoak kalien, iguale, saludoko, danak igualetzen saludoko. Baina nik erantzun, heldua dan beste da, mutikoi, hori beti egin honik. Eta tuzten mutiko dengo gani nik hori jaten nahi. Oso ondo, ederki. Bueno, eta gero, badago beste pasarte bat zure bizitzan, eragin handia eduki da bena ondoren herrixan. Eta da, jaixetan ateratzen den ontza, ez? Herriko jaixetan... Neria eta beste batzuk, daria horre. Horretara jungoa, ez? Ontz hori lehenengo egunean... Brometan aztitxako gozo, eta ezkerien... Hori da, lehenengo egunean jaitsi, ez? Eta bukaera igo itxen den ontza. Nola sortzen da hori, oitxura hori? Hori, behitxo, nik akordu daukat hor kikua ero Andoni Rodríguez, hori Sevillen Santionien anean, eta ikutzen zituan, baina hola, kriston ontza pilia, jendia bezak izan, gute zanien noa ari gustatzea gola, ontza, segun noa gun, hango ontza. Ontza ekartzia. Eta ikutzen esposizioa, baina hola ikia harri zen. Eta hori bitzea ian, da, brometan da. Gio muru zabe, peio, zaitxe itu itxen hor, orduan moan bergako biturinatxo eta biturinatxoak eta biloguak. Zaitxe itu itxen antzulan da, ontzan itxeri ezer, zaitxe ez bat. Da politxe izen zan, eta ia okurri eta ia aurrean, idiekin, da. Lehenengoan ontza montatzeko, bi inoz, oze. Eta agoratzen ez, ziela Donostieño, bentsa pello bai, eta ez da, handoli ez ez nagun. Hortaigo parau, hortaigo minbrezu egin dago, kuriosua, da ontzan figuri egin. Txuri ikustxea zegoen bat denta matena, da hori hosik egarza. Eta ere montau ginoan, lintenan bombilekin, da, bueno, zera betxeko montak egin ginoan. Eta ego geisteko epin ginoan, da geisten. Baina, politxe ez ezan, oso, jendia ginean, bueno, dutikoak eta honek, enkantaos. Horri biliko zen, baitxa, hemengo garai hartan, kultura teknikaria zen Juan Lu, ez? Bai, Aranburu, gainera, Juan Lu urtero ikusten du Antzolako jaixen hasiera, ez? Juan Lu, bueno, pero. Eta gainera, lehenengo gira, beak, enkarro zen, topatzen, ontza formala inu, eta non nintzen berdean, baina lortu zen, zerako hauen da ontza, elegantia, eta bajatzen baia formala. Eta horatzen ez, nian goizean bajatzen da. Behian, ekarri zituen horrek, urritxoko txistulai eta honek dultzeiro eta. Ni uste dut, politxen ez da, politxen egiteko haura. Oso eleganti izan zen haura. Entzun da dauka gainera, egun hortan, inkluso afaldu bertan itxen zinuela, edo? Orduan ez da, baina normalian lan horta jundaia afeixe itxen jau. Bertan goixen itxen zinuela. Lete digundu bat, que fenomeno. Fernando Lete tartean ibilizan. En todas. Haura, dinamizatzaile bezala. Bueno, oso ona, Bai, ez da. Kaixeta, eta hor asunto hori gustatzea egon, lekua. Oso ondo. Bueno, kontatu ditu makina bat funzio, ez? Hau hasila izenian eta badioz, edo beste batzuk horretan. Beste gauza bat. Zena da, azte baten, lehenengotan, txaple beltzakin da, buelta joten errexian da, Antiguako ermitxan, nian ikusenean kuadrua, imagineu ezilekin. Trafikoko bigo gazoin, zua inda, Antiguako zen, orduan hartin obri etxek ezoan hor da, motorra la aurrien, aparkau, eta, ¿qué pasa egin? Pues así nos calentamos, kriston izotzain da zegoen, así nos calentamos un poco. Ahar batzuk topatxuen, da zua inda guenan. Antiguako Elizpian? Antiguako Taiapien, bueno, Elizako Atapien. Jo, higo Autentiko. Oso ondo.
Eta, bueno, esan duna, ez? Badago beste norabaiteko Jesusen zeregin artean, badago igual antzuran be inpakto handia eduki den zeregin bat, ez? Eta hori lotuta dago zure bideokamarekin egindako grabazioekin. Hori da. Ez, kaso honetan ofizioz, ez? Baizik eta afizioz hildako kontua da, ez? Nik amari, eusunean, burutik eta azkenean sartu duten hori gusanillo hori ez da egona. Da lau eta marrien eusunean nik bideoa. Bideo nola zen, Super VHS orduan ez zuan digitalak eta, baina oso ondo grabatzen zen. Super VHS zen, eta oso galia eguneko. Eta arekin grabazio asko dituen. Bai. Baina grabazio horrek, okerrez manau, kopixiak da bai udaletxean, bai bibliotekan, digitalizauta daelako. Bai, hori nitxuan, kopixia pila bat, eta gero, ura hondixak, urtia joratzen, obrak eta itxen zian duen, eta ura sartu eta dana iroen zituen. Lehen izan orduan, ardura honda, dana iroen guztak. Zei bihugoin, eta ni beti behaz da, ene baten paseko paseo ze, eta originalak gorata. Kopixak eta berez eta venga, martxa. Eta berez eta gero aia, nahi problema. Horrek esan nahi da, ondio jarraitzen duzula afizin horrekin, grabatzeko afizin horrekin? Grau baino lehenago, ni lehen grautu duzkaten da, martxari bintziet danak. Karo, oin, zer gertatzen da, mobilekin da, grabazioak eozin egiten da, tiene tanto... Ez, lehen bezala, grabatzen ez. Ez. Azkenengoa grabatu duzuna? Afizinoa bai, Azkena, grabatu duzuna zein da? Ni hemen herriko asunto moruana eta holako batzuk. Alarde eguna eta horreganak ez? Bai. Horrek dira kasu honetan grabatzen dituzuna. Alarde egunak beti danek. Osea, azkenengo 35 urtekoak edo 50 urteko pila bat, hortzen da, altxor bezala edozein momentutan herritarrak konsultatzeko, ez da, ez? Bai. Bene izan ezkero. Eta liburute izan bada, katalogoak eta... Bai, gauza, eta hondi gauza pila euskat, eta berriz rebisatzen nabeil, porque lehenengotan, lau eta marrien eusinoetik, pilietan itxun. Eta rebisatzen nabeil, eta beti esatzen da, sorpresa bat, neue iba, hau, nintzen ahoratzen. Ni beti elki izan dut, nire buruan, karo, deporia, pasau itxen da. Bai. Eta gero, klaro, norpea be, zahartu itxen da, eta izan da, baina bideo honetan ezkeo, nolabait, eltze hilege horri, bentsat ilusioa busketa eukin noiz batzen, ikusteko. Eta erazoia, urtetik urtea, baloria irabazte juten da. Hori da. Nei orduan momentuan ez zeta dozten, baina zetan nahi, jorra ezatzen, txau baina eta... Ikustiko uste bat zuta, ikusteko baldin bat jukuta. Urtetik urtea, baloria izabatzen. Norpea aldatzen data. Hori da. Egoten dago, denporia gehatzia bezala, itxen dela. Virtualmente. Baina bentsat, norpean itxuri eta alde gara hagoen da jende asko hola. Hori, gauza, harra politxa. Bai. Nahi gustatzea bentsat. Aldaketa hori, ez? Ikustia iruditzen... Eta iruditzeak eukitzea gaztiokoak eta eta bentsat. Oso gustatik. Ja, perspektiba bat badaukazu, ez, lehengo antzula ezautu duzu, gaurko antzula nola ez. Oso ondo ezautzen duzu. Bai, ze aldaketa zuretzako zein izan da hola? Ni usten dituan, oinaz bulti emoteak, lehengo fabrika zarra, klaro, lehengo bizi modua zen, da zen eixa hausten, eta ari ikusi, da neu zaten gainean, egun baten horrek, bota eta berrizia itxen badamen, efectivamente, gaur ikusten da, ze lehantia da. Eta antzulan, hau zagazti itxia, antzula izen lotura kendu jaun, bueno, hori izten da, zagaztiko, da geho horri indian obra, zarretzako eta konsultia eta horre gauza horre dira, gauza zoragarziak, eta hola hasi ezkeo apila, batan, baina errekia bai, aldaketia, errekien bihur hori kenduta dago. Ontxe hori handizien ditu, gabaz, janik bizi naiz plazan parian, errekiena, eta gunzan, hortizia erreka gertatzen da, antzuelan, hori lortu da, bentsat bihur hori kendu.
Bai, gauza eara indian zulan, Osea, perspektiba horretan... Txarrape, bauzket ez dago, jendia esango, dana ona ala. Hori da, ba, ez zaizu? Rotonda. Bai. Rotondia, Bai. izena esateako toki batzutan, biribila alako. Bai. Baina hemen, seiz bidean, Zagazte gainean. Zagazte ginen da ona, Bai. rotondi izangoa, biribila dalako. Baina hori da oso peligrosoa. Horrek, ontxe beni, bergain, junbiera eukiot, baina egiten, goitxi bat ema baldima dator, Bai. Ni gehatu, nahi zan, el paso lehena autoritxa, bintzatzen dabe, de hecho, el paso dago, goitxi atorna. Bai. Ez que da, hain, irteerak eta sarrera hain gertuan deuzka, Bai. ez da, denporek imoten, rotondo baten funzioan etako da, handixoa eta irteera eta sarreretan distantzia bat egotia. Bai. Ikusteko, bat ema bajato, el paso lehenengo da jo, ez da pasatzen gauza oso, baina txak gustatzen zarez. Hemen, zagazte ikuko, hartien pasable, hori basole. Bai. Eta listaran da hone, haura etxe hartien dago, eta etxe harteko 1000 euro ezileke. Bai. Ego gauza behar bat, hori bai, horre lehiko kamioik eta horreanak, horre, zera, Bai, kanpotikan, San kanpotik Jose Peti, hori, Bai. Ni egon da no, azalde gozuak, lehen kamioek alauren dipartzen ziren. Karo, hori da. Eta nese ban zubixa. Bai, zubizarra. Zaztaz bat. Atzalde gozuak eta kamioek pasatzeko. Bai. Han katiatzen ziren, gai? Bai, han bitxartian, gruak eta zarabitz pasauta. Bai. Baina, egun asko, eizki. Da geho, zahaldu inzan, urtean, ura ondizia erosian genean. Hori da. Eskerak gogortuta eta puntualia bakarrik ero zituen. Laro eta iruko goldia, bai, hori da. Eta zubixa zean eruan, ea gogortuta zoen, eskerak. Bai. Korratzen iz horrekin, bai. Osea, alderdi hortan komenta duzuna, ez? Antzuolan bide hartzetan zeuden garai bateko zurrategi edo kurtiderixak eta zarrak eta bota zienian, eta orduan, ez, itxura aldaketa ondixea suposatu zegoen Antzuolan dago, ez? Aldaketa bat, egon da, onerako, baina, algo fuera. Bai, urte gutxixan gauza asko india. Asko, eta, erritxa politxea gatu, oso politxea. Mejor obelikila, bai, baina... Hori da. Eta beste osa beharra, hori atu bizti itxia. Antzuolako hori... Autobia, bai. Zer ezago izendan... Trafiko aldetik eta... Ni betian beheko, osea, zubixa errekako buruikon da bero da ona, beti aixi behire hoten, zelako egarkin da. Bai. Han sartu zeben burdine pilaketa. Ni aburra arekin nago enkantao. Enkantao. Osa, personala da, baina. Bueno, goiaz, poliki, eta... Ni hori zein gogoan, Bai, ez da, pentsatzen da, bai. Bueno, Jesus, baina lehen aipatu dugu, ez? 10 urte erretirua hartu zinuela, ze moduz doiar, erretirua. 10 urte pasa hoitzen dela, bailazte. Bai. Bueno, ni denpora pasa agurtzeko zei, nahi zizkio bentsat, ez da problemaik, agurtzeko. Gainia horkalde gozien etxea, zela dugun, konpoketa gabitz, inkilinoa junzan, beste Naparro bero, ez toko diata junzan, da, aprotxo bio, aislamiento termiko eta horrean nahi txeko. Etxea formal, bini bio. Da, bueno, gaur, depoa pesai baukat. Osea, zabitze etxea zarberritzen, ez? Bai. Eta hor zuke... Etxean azarra egutzen txo, zemia eta zer. Un dio, ez da, asko aurreatu, Ez que hotza eta... Txekara bazina montuta, pelea bat. Ez que alde hona. Gainera, bertan daukazu tailertxo bat, edo, eskuko lan egitxeko, eta... Haura izan da, zure, ez? Operazioetako zentrua. Centro de acciones. Bai, ez da? Bai, eta... Bai, erbitza falta ez da. Ez. Da, beti bihar izan da errementxia, zehoze, nizia txorra bat din, ostaz. Bai, bai. Beti guztu izagatetan. Gaina, zuke itxin itxuzu lanetarako biharrezkoa duzu, ez? Ez errementxa bat, bai. presente errementxa, ez? Bai.
Bueno, Jesus, beste galdera importantia, estrategikoa esan digun Antzularrako, ez? Eta ze aholku emango zoltzake Antzular gaztetxoi edo gaztiei etorkizunara begira? Bueno, ni aholkuak, deuri pentsatzea dena oin, gauzia da, bentsat lehengo gauzak goguan hartu. Lehenbe jendia egon da, eta lan asko indabena, eta errexea maitxea belako. Erak be hori egitzia, errexea maitzatzea. Errexea maitatzen badabe, ingo dabe. Nera, ero, gustatzaiako emezela. Hoxe da, neko. Maitatze horretan hizkuntza ere importante izango litzateke. Hori gaztiei, zeriatan hori, claro. Baino bat da, degulo usto. Hombre, a ver, nik hau elkarrizketa hau itxia. Beste hizkuntza baten, zelan egiko bere ikutua. Gure hizkuntza euskaria da. Eta lehenagokuak, eta geroagoak, eta oinguak, eta etorriko dienak. Hori mantentzia. Hori da, esencial.